galdera bat. Esan. Antxon, Esan. damutu zara inoiz zer zena? Gaur berroetan egon gara da batek. Damutzen naiz da zanot, gauza gogorra. Gero jeleak esaten du, ez du merezi damutzea, baina merezi gabe ere damutu. Damutu zer zena? Zertaz, adibidez. Zertaz, ez bai, damutzen zari, damutzen zaretan hori damutzen zara? Bai, damutzekoa banaiz. Alpera berrik, baina... Gero badakizu, egin ala, hobeto, ikasi egiten da, jakin izan banu, eta... Jakin izan banu... Damu batzu bat ditut, hori bai. EITB-en lanean hasi izanaren damurik bat ere ez, Hortan, arro, batzen dituzten emozioak, gustora, benetan, Gure lehiakideak damututa dauz miluzen emoziagaz? Eurei galdetu datuzela gure lehiakideak! Elizabeth Erlantz, Jon eta Nikole, Ibain eta Danel, gero nezatozelako gauza bat hau, eta gero bizitza beste bat. Elizabeth Erlantz, damututa, miluzeko betean lekuan egotiarren? Bat ere, ondo. Hirugarren saioa. Barkatu, zuek ere pozik EITB-en zaudetelako. Hori da. Batzen gaituzen emozioa egitelako. Hori da. Hirugarren saioa, esatera ninduan, finalik ez, dirutsurik ez, baina gustara. Bai, oso gustora. Ondo, Elizabeth Erlantz, lagun min bat daukazue komunean? Bai, norba? Gure beste pixuki da, Garazi. Garazi? Bai, enaiako laguna. Eta berari urtebetetze festa bat antolatzen ezagutu zineten? Bai, hori da. Hori da guztiaren... Autobusean kontziditu genuen, Elizabeth eta biok, eta animatu nintzen eta gombidatu egin nion. Autobusean lagunak egitea ere posible da? Bai. Ondo? Desente, gainera, Bai. Telefonuri begirez pasaz, bitu lagunak egiten die, autobusen be, bai? Eta telefonari begirari bazara ere, lasai hor dago eta Erlantz. Ei, utzi hori! Debora galtzen ari zara! Elizabeth, krotxeta itxasu? Bai. Zer da hori? Bederra? Bai, aurten, hilabete honetan hasi naiz. Zer da hori? Gantxillo. Puntua eta edo... Bai, gantxillo ezberdina da. Bale, teknika konkretu bat. Bai, horrotz bategaz, bai, eta baina oso erra da? Handi bakarrik laukizuzenak egiten dakit. Laukizuzenak? Bueno, zer da, Zer da. Eta abeslaria be, bai. Daukazu geometria pila bat esploratzeko oraindik ere ikusiko duzu. Abeslaria zara? Bueno, hori erdizka, baina bai. Baina abeslari, lirikue. Saiatzen naiz. Ze estilotan? Bueno, nik oro batean katatzet. Oso ondo. Erlantz, futbol zale, real zale... Bai. Amorratu? Bai, bueno, amorratu ez da gutxigo, baina bai. Baina bai, jarraitu eta bai. Bai. Zer izara pasioa pixka bat galtzen? Bai, ja, nekatzegu gardo. Ja, ez duzu esaten erreala ala hil. Ez duzu erreala edo... Ez, hori behin komentatu zenidan zure emanaldi batean. Jode, harrapatu nahu txistea reziklatzen. Ondo. Kuriosoa. Kuriosoa izan zen. Etzen nuen erantzunik eduki, baina kuriosoa izan zen. Bikote, ongietorri. Nik nion, erreala ala hil, ez otezte pixka planteamendu exageratu da. Erreala ala hil. Zuek hori esango zenukete, Jone? Zu osasuna zalea? Bueno, erabakitzekotan osasuna. Bueno, osasuna medikua zaren aldetik, osasun zalea ere bai. Eta osasuna ala hil benetan. Baita ere, bai, osasuna ala hil, kasuetan. Ia ba! Osasuna? Oso ondo. Gainontzean, ze medikuntzak egia ordu askota xurgatzen dituela, asko ikasi behar. Daukazuen denbora libre apur horretan, Jone? Zu zertan aritzen zara, guztua da? Irakurtzen, zinea jutegea, ondartza jutegea... Ez da beste ikasi behar orduan. Edo, denbora pixka bateratzen duzu. Irakur zaletasuna zimarratuko zen duzu. Adibidez. Apunteak ez diren beste zerbait. Eta Nikole, zu? Ni, kirola guztetzen zaititia, korrika, oain hasi nahizela pixka egiten. Bai, eta bestela lagunekin gehau, parranda bota. Hori dana. Herri kirolak, nola hori ez da. Eta miluzen ere, osasuntxu, bigarren saioa gurean, finaltxo bat ere jokatuta, 350 euro zuenak dira. Bai. Ia gaur, animo dute. Bai, Ibai eta Danel, Gabon. Bikote ze intentzioekin datozen, Ibai ze intentzio gaz. Bueno, dana emateko intentzioekin eta, eramateko sakua. Oso, no? Dena eramaten hasita? Bai. Dekoratu hautzi, eta zago eraman. Danel, nondik? Debatik. Debatik, esatu zie, da betiko lagunek? Bai, txikitatik. Txikitatik, txiki-txikitatik, betitatik? Bai. Kuadrileko usadie? Bai. Oso, no? Ibai ze ikasten zabiltz? Nago ikasten aplikazioen garapena. Bai, Eibarren. Miluzekoan igual behar dugu bultza txiki bat edo? Ze iritzi duzu? Ze iritzi aplikazio horri buruz? Ez duzu eskaratu? Erabiltzen dut eta ondo. Bueno, ez etxik ez duelako esan. Laguntza bat behar duzu den jau, bueno. Jaliko ez du horriko luma. Hemen dago, ja bidalita dago. Bai. Danel ze ikasten zu?
Nik ikastet gradu bikoitz bat, ade eta ekonomikaz izango zana, inglesez baina. Gainera, salto irukoitza, eta gainera begiak itxita egiten du. Bai, business and economics deitzen da. Business and economics. Oso ondo, Daniel, saskibaloi be bai. Bai. Oita, asmoa karrera hori eginda diot, Londonen, bufeteren batean bukatzea edo? Ia nun bukatzeeten, estatu batuetan edo. Abai, gutxienez estatu batuetan. Ondo, edo bestela deban. Edo deban. Baita ere. Aizealde talde baten ibai zube bai. Bai, egon da nago bai. Zer zan, kolorean nitz? Kolorean nitzen, bai. Eta zer egiten da bertan? Ba, horre egiten da, herriko umieri euskara bultatzeko eta bar, hainbat jolas eta egun berezi. Pixan luzek egiten duena. Bai, bai. Ze ondo? Ondo, ibai Daniel, plazer bat guretzat, zuek hemen eukitxie, zorteon. Jarek asko. Hori baita miluzek egiten duena, ezta? Euskararekin jolas egin, euskara sustatu, bultza, demora pasa. Eta gero dirua ere hor dago, dinot. Gaur, zakuan, jokoan, 4.800 euro! Sustapenerako. Bai ba. Estibi ikastetxeko publikoa gaur gurean, hau bazuek. Haupa! Ikusentzunezkoetan, ikasle. Ikusten begira puntiak hartzen. Hori. Ibai eta Daniel. Businessarekin hasiko gara. Yes, please. Let's go. Ze proba aukeratuta? Ikusi ma ikusi. Fotokumeak aukerako ditu. Fotokumeak, Elisabet eta Erlantzi berriz. Tribuaren berbak eurentzat, eta Jon eta Nikole ikusi lanetan. Ondo? Elisabet eta Erlantz. Zuek ere bertxozaleak zarete ba? Esan daiteke bai. Tribuaren berbekin ere ondo modatuko gara, seguru. Espero dugu. Bikain, zerbitzu publikoa baita guk eskaintzen duguna, Ilaski. Nik bai. Nik ez, behu. Zuk gehiago. Bai? Zuk gehiago. Eskerrik asko. Zorion txogiten gaituzu. Ze bonita, hortarako daude. Noski, EITB-en beti gustora. Umeekin erabili hori diren hitzak eta guraso pixka bat zerbitzua eskaintzea dira. Bale. Hauek tribuaren berbetan. Ados? Ados. Hauetxak berbak. Eta denbora. Txokolatea. Kika. Txokolatea Erlantz. Kokoloa. Hortza, agina. Buba. Txokolatea. Kokoloa. Hortza, aginea. Kika. Muxua. Pa. Noski. Mina. Pupua. Edaria. Buba. Ez. Txokolatea. Kokoloa. Hortza, agina. Kika. Muxua. Pa. Mina. Pupua. Edaria. Apatxe egin. Txokolatea. Kokoloa. Hortza, agina. Kika. Muxua. Pa. Mina. Pupua. Guazen, edaria. Mama. Noski. Eseri. Apatxegin. Ogia. Buba. Txokolatea. Kika. Ui, kokoloa. Ai, ez baina. Kika, kokoloa. Utsa, azken unean. Kika esan duzutan. Bai. Ba, puntu bariko. Utsa, azken unean eta punturik ez. Jone Nikole, ikusi makusin erakustaldia moteko prest? Saiatuko gara. Bai. Saiatuko gara, batzetik 8 adi, hauek gorde ditugun irudiak. Patata, okela, kokoa, esnea, artoa, letxuga, porrua, gazta. Letxuga, Jone. 6. Kokoa. 4. Gazta, Nikole. 5. Okela. 7. Porrua. 7. Artoa. 1. Patata. 1. Esnea. 4. Letxuga. 8. Kokoa. 3. Gazta. 4. Okela. 1. Ez. Porrua. 7. Artoa. 5. Patata. 1. Esnea. 4. Letxuga. 8. Kokoa. 3. Gazta. 8. Okela.
Ondo, familia medikoari tokatzen zaio, hau hori okulista oftalmologoa egiten du. Bueno, eskerrak, Honek. Bai, hori egingo duzuzuk? Eta gizengo etenik. Hau ikusita ez dakit, ba. Animo bikote, hori puntu. No. Ibai eta Danel, bertso zaleak antza? Bai. Deban eta aritu izan zarete? Bueno, eskolan baina. Bueno. Pixka bat. Bueno. Ados, hemen gainera badakizue, azera guk ematen dugula. Guk edo txirritatxok, aurreko gainera bazkari izan genuen, berarekin. Bai. Ondo, bueno. Pero, Azkalos, dena ez dugu kontatuko, ze nolabait bertsoak ere labur biltzen du. Ibil izan. Han gertatutakoa. Hortxe hitzak eta oinak. Eta gozen, enpresa bazkarien Garaian. Lankideekin lau. Trago. Batzuk kontestua. Saiak eran. Arro baino. Arroago. Batzuk ligatzeko. Saiak eran. Enbido eta. Hor dago. Astelenean lotxatuko. Da. Ziur bat baino. Gehiago. Foto. Hortxe saiak eran, bai. Bai, potoarekin utxa hori bakarrik. Kontestua aldatuta zen, ondo. Ederto, zazpi? Hirurogeita hamar, hau pazuek. Bikain. Esan bitzetzu formal egoten zarela. Bazkarietan bai? Bai. Asko dago jokoan. Bai, formal egoten zara, formala zara. Bestela ere? Txirritatxo. Bueno, ez bertsoa zer zan hori. Bai. Imintzioak, enpresa bazkarian bageunde bezala, bat ere lotxari gabe. Elisabet Erlanz, prest? Esan beharko. Esan beharko? Ba, esan, prest nago. Prest gaude. Prest gaude, hartu leku. Jonetan Nikole bestaldean. Lehenbiziko erronda. Goazen, denbora. Bokaioa jan. Bokaioa. Bai, otarteko, bai. Pintau. Esgrima. Esgrima, oso ondo. Ea, bien artean hau. Palomita jan, pelikula bat ikusi. Eta bestia, eskua irakurri. Ez. Pelikula bat ikusten dago eta atea. Ea, non gaude? Zinean. Bai. Zinean pelikula bat ikusten nahi da bat. Tikia ez da pelikula hortakoa, eta atea ite jo. Zeintzu dira? Tikia behitzen dona. Bai. Eta, itxua. Ez? Eta ikuslia. Bai, eta zertan ari da? Bere asiento ematen. Ba, hori bai. Bai, ondo. Ondo, arena zainari galdetzen, hau zein da, eta bestie laguntzen. Hasi gara trama pixka bat korapilatzen. Ez zaio gustatu pelikula eta badoa. Ez zanen komplexua. Tikia bueltatu barik, ederto 60 puntu, danak esmatuta. Ezin edo, ondo. Edo hobetu daiteke akaso? Jone Nikole hartu lekua. Ibai eta Danel, bestaldean. Debarrak eldurri gabe, Bai. Animo, denbora. Leio bat. Atea joka. Obretan. Bai, ondo. Zer dabi? Eraikin bat. Bai, eta? Obretan, da. Oso ondo ari da, Eraikin baten goian. Eraikin baten Zer da hori? andamioa. Aldamioa, oso ondo. Bikain, Ondo, Jone? Segide bat. Bai. Bingoa. Venga, bero. Loteria. Bai. Olatu bat. Goitxasua. Balea. Bai. Bale. Baleari arpoia botatzen. Zeintzu dira? Arrantzalea. Arrantzalea eta balea. Balea eta ze arrantzale? Zumaiarrak. Ze arrantzatzen du? Bai. Justu hori arrantzatzen badu, da? Balea arrantzalea. Hori bai, oso ondo. Ondo? Horrelako maila dagoenean. Bale arrantzatzen, bai, bale arrantzalea, Zumaiarra. Ese ongo eskiotata. Ederto. Nikole, arrantzan eta? Ez, zero, putza. Hola, arruak eta? Hori jateko bai, baina arrantzatzeko... Arrantza, ez zara bezen Danak, oso ondo, 60. Ibai eta Anel, lehenbiziko zinintzioga,
Eta presioa eragite aldera, baina beste oso ondo egin dituzu, baina zoragarri, Bai. Oso ere ondo, Hartu lehua, mesedez. Elisabeth Erlantz. Presio hori bat ere gabe. Bai mutilak, goazen ba. Demora. Korbata. Jefe. Motore. Korrikalaria, maratoia, bat, lehenengoa, irabazlea. Ba, Daniel, zer egiten du? Lehenengoa iristen. Sprintalaria? Elmugara iristen, lehenengoa. Baina zer egiten zuen, ero? Domina irabazi. Usain Bolt? Bai. Asmatu gainera. Bizardun bat. Eta Olentzero. Bai. Eta Mari Domingi. Olentzero da bizartzuri. Ta? Eta zer dabiz? Eta berriketan, diskutitzen. Ez da, bai. Bai, oso ondo, oso ondo. Zer izango da, markatzen. Nazio ikuspegia. Lurraldetasuna markatzen, bizek. Euskal Herria da. Usain Bolt, gogoz geratu Usain zara. Bolt egiten zuen horrela, bukautakoan. Bueno, alere, hau esan eta Usain Bolt. Imintzaka bikaineko zeidigu beste 60 puntu. Eta baina eroglifiko batzuk. Jamirokoei ikusten nabil ze ondo sartu dan. Aurrekoen beran kantu bat entzuten. Zut ikusi, bai. 30 urte igual lelauko diskotik, Eta oso ona da. Nola dau, The Space, berez izena? Torriko zait, lasai. Badauka zerbait. Ona, oso ona. Bale, eroglifiko batzuk. Ia bera agertzen dan. Lehenengoa denpora. Ez izan beldurrik. Urrea botatzen, aurreratzen. Hau baderantzunan esatik? Hau sartzen. Hau? Hau sartzeko, hau sart... Ez izan beldurrik. Aurrezten. Hau sartzen, aurkitzen. Sartzen ez, hau sartu. Hau sartu. Urrearen zeinu kimikoa hau eta sartu. Kutsara, hau hori sartzen dabil, bai hau sartu. Beste aldaera guztia lortu ditugu, hau sartu ere. Ondo, Ederto, bigarren eroglifikoa denpora. Autoa gelditu zait. Apurtuta. Oso ondo. Oso ondo. Simpsongarren telesaileko pertsonaia apu, eta ikusten zuie berotute eta urtute dago guztiz, apurtuta. Bikain, eta etorri zait, Jamiroko hori da The Space Cowboy. Bai. Ala esaten du. Bai. Egon puntu, bikote? Bai, ondo. Bere lumatzuekin eta... Ondo. Jonathan Nicole. Prest. Eroglifiko batzutarako. Ondo. Lehenengoa, denpora. Ez du behar bezain beste... Edaten. Oso ondo. Oso ondo. Da, jone haulan, Ez daukazu besterik, eroglifiko? Da, senyori, berdinaren zeinua da esaten digu, eroglifikoetan, eta Charles III diruarrenak ingelesez hitz egiten digu, Danelen moduen, eta ten deitzen dio amarri. Oso ondo. Ikusi makusin horrelako arrokeriarik ez zegoen, Aizu, jone, Bigarren eroglifikoa denpora. Animali hori, balda. Narrastia. Oso ondo. Oso ondo, suabioaren zeinu kimikoa arra ikusten dugu gero, eta aztia, zeta hori esegaitxik aldatzen dugu, narrastia, hau pasuek. Jone, errepikatu dezakezu, begira da. Begiratu dio eta esan du. Bitik bi, ikusi makusin eduzuna baina bitik bi, zondo egun puntu bikote. Oso ondo. Ibai izan Danel, erakustaldirako prest. Bai. Ondo. Lehenengo eroglifikoa, ia, ezagutzen dugun ordan, denpora. Klase osoa pasa duzu. Berriketan. Bikain, uepa! Tom eta Jerry, Tom Fatua, eta Jerry Sagua. Bai, eta jota hori, bega itxik aldatzen du berri, ketan. Ederto.
Ibai Danel, zer zineten? Jerryena edo Tomena? Jerry. Nire Jerry. Bai, ni ez. Pixka biurria, jokua emate zion hori seriari. Bai, nik aldetu hori zuen, ea klasea mazineten ikasle mota hori. Berriketan ari zen... Ez, txintxua. Gu beti isilik, atenditzen. Bai, ez da? Ba, ez pa ere, norbaitek intzein gobalu. Ei, mesedez, isilik, izketan ari da. Salotzekoa jarrera hori, mesedez, Ate bide bar. Bigarren erolefikoa zuentzat, denbora. Zer gertatu ote da? Inez. Bestera batera? Piezak horiek dira. Bai. Venga, bestera batera. Inoker. Ez bai eta inbe bai? Ja, guztia. Inez. Bestera batera? In ez. Ez in. Ezen keinua in daukagu. Ezin eta jak esparrau inbe bai. Ezin jakin. Alderantziz. Bai. Baina ikasle finak direnez, nola hartu duten, Bai. Ondo, kiroltasuna, segon dizuela, 50 puntu. Zazpikitxo bat orain, Bilbotik iritsi zaigu, eta Bilbotik bidali digu gainera, Maiderrek, Twitter bidez. Kiroltasunez hartu bidu hau be? Ez dut ustez, Bilbon ari gara esan bezala, Zazpiko batzuetan, izaten delako akatzen bat izenburuan, edo gero parraforen batean. Kasu honetan, bai izenburuan, bai jarraian datorrenean. Bilboko babes zibileko Twitter kontutik edo, alako oharra jarri dute eta kartelak dio, haize bakarra! Gazeleraz, viento fuerte. Bakarra balitz, baina ez antza. Eta testuak honela jarritzen du. Arreta reagotu. Reagotu hori haize bakarrak eraman izan balu. Epautakoa, ari gara Bilbon, beraz, mesedez, belarritik tira, dago kionari. Eskerrik asko, Maider, parte gatzea batik. Epa! Zuek. Epa! Esker. Epa! Beldurra! Vamos, Zuek! Ondo! Agarra jodu gainera! Tarteka darra berantze goten da. Ez estilo batean? Tarteka, bueno... Horrek ere, eragina izango du, akaso eskuan, Elisabeth Erlantz, ikustagun. Lehenbizikoa, zuena. Gustatuko litzaidake horrela ez balitz baina. Gipuzkoako ze herritan dago Burdinbidearen Euskal Museoa? Zumarragan, Zestoan, Deban edo Azpeitian? Zumarraga. Errebotea. Azpeitin. No. Herri batzuk azteko eta abokala. Eta aurrera, entzun. Ze talde entzun dugu, ez da besterik izeneko kantuan. Eskakeitan, Martel Lasarte, Mirua edo Añube. Mirua. Mirua? Errebotea? Marte Lasarte. Ondo, fin, errebotea. Oso ondo. Jonetan, Nikole. Ka, eta? Gero esangotzun norrondan, Marte Lasarten kontzertu ikusten Bilbon. Bai, bip batzuk. Gu joateko gainean, sarrera igaberatu azkenean. Beteta. Dena dela, Elisabeth Erlantz. Nola du izena, 2 eta 1 telesaileko hirukote mitiko honek. Izaskun, Bego eta Potxolo, Jose Lontxo Jaione eta Idoia, Julen Idoia eta Bego edo Pep, Izaskun eta Jaione. Bigarna. Jose Lontxo Jaione eta Idoia. Oso ondo. Zeren 2 eta 1. Ez dira. Bokal. I. I? Askatzeko saiakera, ez? Ba, entzun. Ze garraio bidetan grabatu zuten The Police taldekoek So Lonely kantuaren bideoklipa. Hegazkinean itxasontzian metroan edo autobusean? Metroan. Metroan? Oso ondo. Abestitzarra. Ene, bokala? Gustatuko litzaidake horrela ez balitz, baina... Eguna argitu. Bikote? Ari zaret eta? Aurrera bestela?
Azken erronda didanok. Bai, aurrera, venga. Azken errondara. Erne, ze urtetan bidaiatu zuen Yuri Gagarinek lehen aldiz espaziora? 71an, 72an, 84an edo 86an. Ez da hori ez, Gagarin arrazikoa? Hori horrek kolorek ez dira honenak. 72an. Errebotea? 86. 84an. Ezin askatu beraz, ezin komodinik banatu alegia. Ez, eta ikusi egingo dugu, ze gordatzen zuen esaldiak. Azaroko eguna argitu orduko iluna. Bueno. Lehenengo komodina ez dugu banatu, baina beste biditu ondo gordeta, zeuentzat. Neskak, Jone Nikole, ze gozoa zeuen moduen. Ze antzoki da, argazkikoa? Victoria Eugenia, Arriaga, Campos Elíseo, Antzoki Zarra. Arriaga. Errotea. Victoria Eugenia. Campos Elíseos. Ondo. Zer? Begira zabiltz? Bai. Oso ederra, Egon zara hor? Bai, ba. Hori nintzen betxatzen. Bai, Ondo, horea da, Sekulakoa. Ondo, ondo. Bai, behin egin dugu eta, listo, horrekin konforme. Bokala? Oi, barkatu. Bai. Jone Nikole, entzun ondo. Izena NM, hortxe itxuzue, erakutsi nabe itxuzue ilustrazioak, bera artista hutsa da, itxe tatuaje, kolaxeak. Gazteako ze esatari da entzun berri duguna. Sara Alonso, Leire Arrojeria, Ainhoa Arroita Jauregi, Andrea Aramburu. Leire Arrojeria. Errobotea? Ainhoa Arroita Jauregi. Errobotea? Andrea Aramburu. Noski, dida entzun gara dago, Aztean, goizetan, Bai, zinbestean. Gau eta miluze, goizetan dida. Ondo? Bokala? Eta, Elisabeth Erlantz, irakurtzen zoiaz eza, raskatzeko aukera, Ez. Ba, Jone Nikole, aurrera. Ze bikotek irabazi zuen aurreko denboraldian banatu zen zaku bakarra? Usuok eta Handikak, Gregoriok eta Santik, Urtzik eta Ibai, Jonek eta Xierrek. Gregorio eta Santik. Ondo ateratzen gara, Razian, eskerrik asko lankide hori. Eta bokala? Badau. I. I. Ze gozoa? Aurrera edo zer? Aurrera. Ze hitz eskutatu dugu Oskorriren Sautrala kantuan, entzun? Eta lelori bai lelo azarai. Euskara da kanpora eta goazen deno dantzara. Lelori, baroili, leleri, leloa. Leloa. Eta lelori bai leloa zara leloa. Osondo. Zeta batzuk, eta bokala? O. Eta? Saiakera? Jone Nikole? Txin. Gaztainu zaina dario bizilagunaren etxeari. Bai. Ez da txarra, Bai. Ondo! Urazken eguginoa. A ver, txarra. Gaztainu zaina? Ez, bai, bizilagunen etxeari, bai. Bueno. Kaletik zuen da gaztainu zaina, oso ondo, bai, bizilagunen etxea. Etxean beraz ez, Gaztainak txipli txaplapun postuan, ez ez. Ibai, Danel, ondo? Bai, ondo. Eta komodin batekin? Hobeto. Hobeto. Ega ba? Naturarizo egin bikote. Ze animaliari egin diogu zuma? Ez? Tigrea, jirafa, leoia, gepardoa? Jirafa. Bai. Ene, bokala? A. Eta entzun? Ze filmetako soinu banda da, entzun duguna? Pete Estralurtarra. Oso ondo. Bizikletan xaskian hartuta. Guau. Bitu, ez da sartu ondo. Historia bai, pelikulia... Ondo, Efektuak eta... Ondo. Bokala. I. Ze esaten zuen etek? Mikatza, hori limoia jatean.
Txistea berriz oso ondo zartu da. Pelikula ez baina. Ibai eta Danel. Argazkiko ze umoregilek sortu du Katana izeneko bakarrizketa luzea. Maria Blancok, Idoia Torregarai, Ana Goitiak edo Esti Kurielek. Bai? Esti Kuriel. Idoia Torregarai. Ana Goitia. Ondo. Zuzen. Bokala? O. O? Eta? Askatzeko saiakera ez? Ez. Ibai, Danel, entzun. Azken egun horientako ama eskuala. Ze kanturen bertxia egin du Adimentxuk. Oi ama eskualerri, baratze bat, lauteiatu, loriak udan. Adimentxun disko bat behar dugu, Bai? Gure bizitzetan. Edo zein estilotan aritzen da gainera. Wow. Deba? Oi ama eskualerri. Ipatu du momentu batean. Bokala? Eta askatu, igual. Naturari so egin. Izotz gaineko lainoa, elurraren zeinua. Bai? Izotz gaineko lainoa, elurraren zeinua. Eskeinua. Ai, oera! Azken aukera. Ikasi dugu. Bai. Gure akatzetatik. Zenbat denboran dago ezarrita 100 metroko probako munduko errekorra? 9,41 segundo, 9,48, 10,03 edo 10,49. 9,48. Bakizu Danel? Bai. Nork egina? Usain Boltek. Eskioa, eta gero? Nik, lehen indez. Ba, oso ondo. Orain. Bokala. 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 Erne? Izotz gaineko lainoa, elurraren keinua. Keinua? Seguru? Horri datzita dagolako, bestela... Komo dinauko zuen! Marka gailuak! Nahiko parekatuta! Elisabetek eta Frantzak 350, Jonek eta Nikolek eta komodin bat, 360, Ibai Danel, eta beste komodin bat. Zein da zuzena, marka gailuak hortxe iaia berdinduta, komodinen aldea, zuzen erantzun aldala, talde bat agurte behar dugu, proba hau eta gero. Elisabet Erlantz, zeuek erantzuten hasi lehenengo errondan, fikziozko hartzak dira. Winnie the Pooh, Rocinante, Baloo, Bubu, Bolt, Piglet, Yogi, Paddington, Ted, Lotxo, Grisi. Winnie the Pooh. Maitagarria. Jon eta Nikole. Ted. Pantalla handiko izarra. Ibai eta Danel. Yogi. Oso ondo. Baloo. Oianeko liburuan. Paddington. Izen bereko filmeko protagonista. Ibai eta Danel. Bubu. Bubu. Eta Jogi laguna, bai. Grisi. Frantziako telesail bateko Akatsik protagonista. egin barik, iritsi gara azken erantzun zuzenera. Komodina. Komodina eta... Lotxo, toi historiko hartza. 150 puntu, Jon eta Nikole bentzat. Urrezkoak. Bai? Jon eta Nikole, zeuek erantzuten hasi. Bigarren errondan, Txinarekin mugakideak dira. Bangladesh, Kazajistan, India, Cambodia, Mongolia, Laos, Nepal, Tailandia, Pakistan, Bhutan, Myanmar. Mongolia. Ondo. Ibai eta Danel. Nepal. Txina eta Indiaren artean baitago, mugakidea. India. Bai, bai. Jon eta Nikole. Tailandia. Ez da ba. Ibai eta Danel. Bhutan. India eta Txina artean hau ere bai. Elisabet Erlantz. Myanmar. Iparraldean egiten du muga, bai.
Ibai Danel. Pakistan. Ondo. Elisabet Erlantz. Bangladesh. Ibai eta Danel komoina daukazuen. Bai, erabili ingo dugu, komodina, bai. Komodina erabilita, trukean erantzun zuzen bat. 70 puntu daude. Planto egiteko aukera edo osatu taula. Planto. 70 puntuak zuena dira ba! Kambodia zen leguzkan doze gondestea. 3. errondan Ibai Danel zeuek erantzuten hasita, Walt Disneyk ekoitzi ditu. Pinocho, Errek, Anastasia, Dumbo, Robin Hood, Frozen, Moana, Bolt, Zootopia, Supertramps, Up. Up. 2009ko filma. Pinocho. 2009 berrogeiko hau. Frozen. Zondo. Ibai Danel. Dumbo. Bai, ze politxe Dumbo. Bai. Robin Hood. Disneyena hau ere bai. Osondo, Jone Nikole. Moana. Ibai eta Danel. Bolt. Azken zuzena. Zootopia. Zuzena da? Zuzena da bai. 150 puntu Elisabet eta Erlantzentzat. Eta sailkapena Elisabet Erlantz, 150 puntu zorrakailuan. Jone Nikole, 500, Ibai Danel, 150. Zena bat. Lastima bikote, alaxe zeuden kontuak estu. Bai, estu. Seguru jokatu dugu jokoaren parte. Ibai Danel. Baina, ze pena gurea benetan. Iluze fina ez dara dela erakutsi betuzu ia lehenbiziko saioan, Sorte txarra. Bai, borondatea ona, etorria ere bai, jarrera ezin hobea. Topo ingo dugu Deban bertan akaso? Bai, ego bestela hemen, torriko berriro. Ateak zabalik beti, Bai, mesedez, Ibai eta Danel, hau pasue! Eskerrikote! Final erditan Iluzen, Elisabet eta Erlantz. Eko aprokatuta, Bai. Berriro, aurreko egunetan bezala, baina, bueno, aterata. Ondo, aurrera. Borrokalariak zarete. Bai da. Horixe. Jon eta Nikole berriz, erosaxeago edo? Bai, lasai. Hauek baino, gai baina, bueno. Erlaxatu gabe, hori bai. Hori da. Sokatira datorreta, Elisabet Erlantz, zuek puntu gutxi horrekin, erantzuten lehenak, ados? Ados. Hartu lekua ba, sokatirara goaz. Denbora. Arabako ze kuadrilatan dago Oion. Takit, paso. Arabako Errioxan, zein da Ingalaterrako errugbi selekzioaren simboloa? Lore bat. Arrosa bat, konkretuki, zer agertzen da Antartikaren bandera urdinaren erdian? Antartikako forma. Antartika agertzen da, bai, sondo. Nork idatzi zuen 17. mendean, Gero, liburua? Paso. Axularrek, zein da Pradales lehendakariaren ponte izena? Imanol. Imanol. Zein erresumari eman zion jarraipena Nafarroako erresumak? Iruñakoari. Osondo. Nola zuen izena Nazio Batuen erakundearen buru izan zen lehen ganatarrak? Paso. Kofi Annan, zein da titanioaren simboloa? Tei. Tei, sondo. Zein taldetako bateri jolea zen Charlie Watts? Guns N' Roses. The Rolling Stones. Zelan bide zuen House telesaileko protagonista nagusiak? Bulego batean egiten zuen. Medikoa zen. Ze komunikabide mota da gaztea? Irratia. Irratia. Nongo bardoa zen Gartxot filmaren arabera? Erronkari. Itzaltzukoa, zein euskal hiribururen parte da Abetxuko? Bilbo. Gasteiz. Ze idazlek sortu zuen Sherlock Holmesen pertsonaia? Sherlock Holmesek. Arthur Conan Doylek. Norri izan zen Erresuma Batuko estreinako emakumezko lehen ministroa? Thatcher. Margaret Thatcher.
Ze herrialdetakoa da, 5 izarren mugimendua alderdi politikoa. Estatu Batuak. Italiakoa. Nola du izena Beijingeko plaza nagusiak? Paso. Tiananmen. Zenbat kopa txapelketa irabazi ditu Osasunaren emakumezko taldeak? 0. 0. Ze kiroletan aritzen da atarratzeko Zibero Sports taldea? Rugby. Eskubaloian, zenbat gurpil dituzte erlojupekoan erabiltzen diren bizikletek? 2. 2 noski. Zein da Galiziako udalerririk populatuena? Santiago. Vigo da. Zein euskal lurraldetan dago Azkaine? Esparra, Lapurdin. Lapurdin. Ondo. Zein sistema politiko du Marokok? Diktadura. Monarkia konstituzionala. Ze udalerritakoa da Claudio Landa? Bota. Paso. Iekoa. Zein plastikozko animalia harrapatzen da Lekeitioko festetan? Antzarra. Bai. Upa. Luzaideko balkoitik begiratuz gero, Nafarroa behereko ze udalerri ikusten da? Doni bane garazi. Arnegi ikusten da. Zein udalerritan antolatu da 2024ko Errexil Bertso sariketa? Errezien. Urruñan, urteko zenbat egunetan ospatzen dira urtebetetze festak? Behin. Egunero ospatzen dira? Zein urteotik ezin da tabakorik erre? Epa! Elizabeth Erranz! Beti dago, eta? Beti dago bat. Edo imaginatu, irailaren 20a, eta denago. Bueno, presak eta... Bai. Ze moduz bikote? Ondo. Pozik. Ondo. Aurrera egiten eta leku hartuten miluzen eta lehiaketan. Hori da. Hau pasuek, urrengo arte. Jon eta Nikole! Bigarren saioa, eta zemagarren finala? Bigarrena. Bitik bi? Bitagi. Zenetik egun? Bai. Ondo dago, Hori da. Estatistika txarrak, 350 euro pilatuta dagoeneko. Ni. Zakua gaur bertan, akaso? Baute? Ondo dago, Gaur. Jokoan, Animo? 4.800 euro! Aupa! Ondo! Publikoaren babesik ez zaigu falta gago bintzat, Saio osoan zehar ere izan duguta. Estibi ikastetxeko lagunak! Pasuek! Esker, bizitagatik! Entzunezkoak eta ikasten, ez dut ezer ikusi, miluzen. Ez dut ezer ikusi hauek. Eskerrik asko zuek, ziztu bizian joan zaigu programa, Hau zuek, eskerrik asko dana gaitxik, hau zuek. Kompainia honan. Etxekuek, gurekin bat egiteko momentua, eta Jon eta Nikole, serio, jartzeko unea, finalera sailkatuta, Euskaltzaindiako kontuekin gatoz. Jon eta Nikole, Arpegitxo bat ikusi dut horreta. Euskararen Akademia, Euskaltzain osoak dira. Euskal Akademiako kide izateren eskubide guztiak dituzten euskaltzainak dira. Euskaltzain osoak hain zuzen be. Denpora. Jose Miguel Barandieran dira edo izan dira. Miren Agur Meade. Kike Monarriz. Castillo Suárez. Koldo Michelena. Joseba Sarrionandia. Bernardo Atxaga. Itxaro Borda. Katixa Agirre. Lourdes Oñederra. Arturo Campion. Egiaztatu egingo dugu. Seia Katx. Euskaltzain osoak zeintzuk diren jakin nahi dugu. Ohorezkoak eta urgazleak daude. Euskaltzain osoak osoko bilkura osatzen duten eta kide berriak izendatzeko gaitasuna dute, erabakiak hartzeko gaitasuna duten. Bost akats. Aldaketak egin eta beste egiaztapen bat.
zazpiakatz. Azken segundoak, altaketak egin. Jon eta Nikole. Urrezko galdera. Egan literatura aldizkariaren gidaritzan aritu dira bi denbora. Zuzendaritzan edo erreakzio kontseiluan. Egan literatura aldizkariaren gidaritzan, zeintzuk. 8 segundo, aukeratu bi. Zer moduz? Larri. Euskaltzain osoak dira. Hori da galdetzen ari garena. Bai. Euskaltzaindia, 20. mende hasieran sortutako Euskararen inguruko akademia. Jose Miguel Barandiaran. Bai? Bai noski. Ataungo antropologo, etnografo eta paiza, euskaltzain oso ere izana da bai. Koldo Mitxelena bai eskoremuan. Txillardegiren esanetan euskarak eman duen jakintzurik handiena. Eta bai, euskaltzain oso ere bai. Lourdes Oñederra, bai. Hala da, 2007 geroztik. Itxaro Borda, idazlea, bai, euskaltzain oso? Bai, Charles Bidegain ordeztu du 4. aurkian. Atxaga. Bai? Euskaltzain oso haure, bai. Ez da, euskaltzain oso, Kati Xagirre, idazlea, zuzena da? Urgazlea bai, Euskaltzain oso ez. Bueno, ikusentzunezko komunikazioan doktore, noski. Irakaslea. Joseba Sarrion handia. Bai eskoremuan. Bai? Ez da euskaltzain osoa Sarrion handia ez, urgazle izan duzuten, Kike bera bezalaxe, eta hortik aurrerako akatsak Mirena Gurmeabe, Castillo Suárez eta Arturo Campion, 3 dira, euskaltzain osoak bai. Egan literatura aldizkariaren gidaritzan aritu dira bi. Galdetu dugu urrezko galderan, 1000 euro irabazteko aukera. Jon eta Nikole, 300 euro, oso ondo dau, 1000 asko zobeto. Bueno, Usaimenak esan digu bi idazle aukeratzeko. Bernardo Atxaga eta Itxaro Borda aukeratu ditugu. 1000 euro jokoan urrezko galderan zuzena derantzuna. Sarri eta Koldo Mitxelena behar dituen aukazue. Jon eta Nikole, baina bikain! Zakura diru gehiago gehituta, 650 euro. Zuenak dira, segi horretan, fin gabiltzaka, aukazue. Etxeko guztei 1000 eskerrak